Matematika tresnak erabiltzeko, klik egin ahal dugu goiko barran ikono honetan, eta tresna desberdinak topatuko dituzu. Konpasa erabiltzeko, adibidez, klik egiten badut hemen atal honetan, mugitu ahal dut edo leku batean edo bestean kokatu ahal dut. Klik egiten badut hemen, justo rotulkia dagoen tokian, zabaldu ahal dut eta itzi ahal dut eta ikusten baduzu hemen goian agertzen den zenbat graduko zirkuloa egingo dudan. Orain, mugitzen badut, kokatuko dut nahi dudan tokian eta zirkulo bat egingo dut. Zirkuloa egiteko jarri behar naiz justo rotulkiaren puntan. Klik eginez eta arrastaka eraman da, badut ja nire zirkuloa. Beste bat egin nahi badut, gogoratu hemen klik egin da mugituko dut, eta justo rotulkiaren puntan zirkuloa osatuko dut. Beste aukerak ere badituzue hemen pantalla honetan, bale? Gero, beste tresna bat, jarriko naiz hemen, beste tresna bat izan daiteke erregela. Mugitzeko justo erdian kokatuko naiz. Jartzen ba naiz eskina honetan, aldatu ahal dut goiko zenbakiak behan. Jartzen ba naiz hemen, luzatu edo txikitu ahal dut tamaina. Zirkulo zuriarekin handitu. Eta justo kokatzen ba naiz hemen gainean, mugitu ahal dut gora edo bera. Modu honetan, orain erretulki bat hartzen badut, egingo dut marra bat justo gainetik marrastuta zuzen geratzeko. Berriro gezia, mugituko dut horrela, eta egingo dut beste marra bat. Horrez gain, azken tresna erakutsiko dizuet. Kasu honetan, mugitzeko erdian kokatuko naiz, jartzen ba naiz justo eskinean biratu ahal izango dut, eta erdikoan jartzen ba naiz handitu edo txikituko dut. Puntu honekin, klik egiten badut, osoa izango dut, eta angulo bat sortzeko, egin behar dudana da, klik egin hemen, hemenik mugitu nahi dudan tokira, eta orain geziari emanda, badut sortuta nire anguloa.